eguna muturreko batekin astea baino, hobe da zertxobait ikastea. Tot zortzi leku muturreko. Lurreko lekurik beroena Furnace Creek da, Kalifornian. Aireko temperaturarik beroena horre registratu zen 1913an, 56,7 grado zentigrado. Lurreko iririk hotzena aldiz, Errusian dago, Oimia kondu izena. Neguan, temperaturak 0,7 grado zentigradotara iristen dira. Everest mendia da munduko tokirik altuena, itxas mailatik 8,888,86 metrora du gailurra. Mariana Uarteen ondoko Challenger amildegia da lurreko punturik sakonena. Ozeano bareko itxas maila baino 11 kilometro beherago heltzen da. Munduko lekurik lauena Bolivian dagoen Uyuniko gatzaga da. 10.000 kilometro karratu baino gehiagoko azalera guztiz laua du. Tokio da munduko gune metropolitar jendetsuena, 39 milioi biztalderekin. Udalerri jendetsuena aldiz, Txinako Chongqing, 32 milioi biztale ditu. Lurreko tokirik lehorrena, Txileko Atakamako basamortua da. Ohikoa da 4 edo 5 urte zeuririk ez egitea. Kontrara, tokirik ezeena, Indiako Mahasingram herria da. Ia 12.000 milimetro ur erortzen dira urtean. Euskal Herriko lekurik euritxuenean, baino 4 aldiz gehiago. Eta zu, gure kostaldeaz kexaka?